Eta kanpainak zertan datzan, bueno, berez atzo hasi zen, astelenian hasi zen. Astelenian egin zana izan zen, gonbidapen baten jentiari kanpaina honetan parte hartzera, eta gonbidapen hori zelan onartzen den, bueno, gure balkoietan, lehiuetan, etxe atarixetan edo, borobila jarritxa, koloretako borobila jarritxa, izan lehike edozein materialekin, kartulinakin etxen daguzun kartulinakin, edo kamiseta batekin itxen duzula, edo puzgarri bat dala, edo dana dalakoakin, holako borobile formako zerbait jarri zuen lehiuetan, eta holan jentiak identifikatuko dauzu kanpainan parte hartzen duzula. Euskaraldi normalian, belarri prest edo ahobizi txapa erabili izan duen bezala, jentiak ikusten da banean lehiuan zerbait borobila dagoezula, ikusiko dau, kanpaina honetan parte hartzeko presa zela. Atzo eskatzen zana zen, pixka eta hausnarketa bat eitxia jentiak, etxian ze erabilera itxen dutzen euskarari, eta gero hausnarketa horretatik hausnarketa hori abiapuntu moduan hartu, gerora ingo dan lanketarako, eta oin ostiraletik ostegunera, egunero euskaralditik bialduko gabe pilula bat, etxian, familixan, lagunen artean, egin alizateko modukoak, eta goizero, eure sare sozialetan atarako daue zer dan egin beharreko hori, egin beharreko proposamen hori, eta gonbidapena dau, danok eitxera, egun horretan, gonbidapen hortan parte hartzera. Egisa esan, ez da obligatorixua itxia, gonbidapen hori egun horretan, nahi baldin mazu hori gurrengo egunean izaike, edo pixa moldagarrixa bada. Eta zelan moldagarrixa dan, guk arrasaten bebai, gauza batzuk moldatuko ditugu, egon zaitxezte adi bebai arrasateko euskaraldiko sare sozialetara, eta ikusiko duzue, guk moldatzerako orduan arrasate hartu eta baiararatu nahi izan duela ekimen hau, eta gure herriko eragile desberdinekin parte hartuko dugu proposamen hauek aurrera ateratzerako orduan. Horietako bat, ekintza bat planteatu dugu, zapatuan, arrasateko DJ desberdinen laguntzakin eta batez be azeta gaubelari esker, bai arrasaten, bai txabaltan eta bai eskoriatzen, balkoi festa bat eitzeko asmoa dauko, 8 txaluak eta gero, jentiak txalua irtetea aprobetxatzen dagoela, gero balkoietan gelditzu eta festa antzeko bat egingo dugu, danok konstiente garelako etxealdi honetan balkoitik balkoira egin harremanak sakondu indiela, eta ez bakarrik etxekoekin etxeko harreman hori, baizik eta ondoko jentiak.